aurreneko postuetan daudenak. Hasi da partida Hernani, Klub Rugby elkartea eta Bizkaia Gernikaren artekoa. Askotan bezala, derbia gaur ere, eta lehen zigor kolpea kontra Hernani belarduna, Zoropila berdea, eta ea ikus dezagun Gernika, Bizkaia Gernikak, lehen 3 minutua pasatxo zela abiarazi du markagailua, Bizkaia Gernika zigor kolpe bat agetaratzean. Bizkaia Gernika indartsu, aitzinean, aurrean, baloia bereganatu dute, eta Uzartzerdiak zango 3 partidatan zigortuta egotea. Eta bestetik, beste amaitzar da lehen zatia. Baloi eskuetan, erdi aldera, bikain jaso bi eskutera. Hernaniarrek, Uzartzela osatu, baina momentuz Bizkaia Gernika gogor ari da defensa egiten. Baina ikus dezagun, azkenean zer gertatzen den, badirudi baloia Hernanik duela Uzartzela horretan. Bultzaka aurrera egin nahi dute, baina beti ere baloiari eutxita. Bestela, ezbaita lortuko, ensegole erroratik oso hurbil Hernaniarrak, Uzartzela bultza eta bultza, azenekea eragiten duen jokaldi honek. Baloia lurretik, Martxelek aterako du ezkerrera, zabaldu, eskura jokatut ensegua, Hernanik lehen ensegua. Eta Beñat Arizetak agetaratu, eta orain berriro ezkerraldea, eskuinaldea, eskuko jokoan, aurrelarien talkak, zelai erdian, Martxel Aramendik, aurrelariken jokatu nahian, zuloak egiteko, metrok aurrera egiteko, eta orain Iker Garbajok erasoko ostika jo du, Masukuk jaso, sendoa da jokalari Hegoafrikarra, eta baloia ostikatzen ari zela, blokatu dute Oier Laskurain, eta bueno, Bizkaia Gernikarren bigarren entutako hilaratzea, eta berriro garbi nagusitu dira Hernaniarra bi eskutara, eta orain Uzartzelaxoarekin ea ba, pixkanaka hurbiltzen diren. Eta eskura zabalduta, tartea bilatu nahian, baina defentsa ongi ari da gaur Bizkaia Gernikako defentsa oso zorrotza, gainean, tarte gutxi utziz, eta baloi aurrera hori bali mazai ere Hernaniarrei, zigor jokatuta, eta Hernani bigarren, 39 punturekin. Uzartzelaxoa Hernanik, azken jokaldia izan daiteke, borrokan bi aurrelari multzoak, segitzen du Hernanik bultzaka eta alaxe egin nahiko duen segoleroraino aliatu bitartean, tarteka gehitzen dira hilo ordenetako jokalaria, bultza indartsuago bultzatzeko. Baloia eta ensegua, Hernaniren